Ardigaitzek, ze ardigaitz izaten zen gara hartan? Gaixotasunek. Ezken dugu, gaixotasun di, odola joe da. Atakea zela odola. Da egin behar da, akordare aldan azkarrena sangratu. Belarriko zaine, harrapatu ondo, eta odolatea. Odola ondo atatzen mani mazaio, kriston buelta amateio. Bai. Hoi da. Eta sekula toko zen, suberan batek, ardie, heltzea. Lehakia zita, lekazbie, ebitzen duen duturtik eluta zain maio zeta. Ba, dudik ez. Elorrian zein zulato. Elorrian zak, zetik pintxua zulata. Argi zulatuta, eta esanak zulata. Zure, peligroso. Burue, dena zinda. Azia zinda, bai. Gurea, zuen elduen matia. Baina, arrelarko gainoetan sugek izaten zen, edo? Bai, horre bazien, Ez mendi libren, baina arkaitze. Ba, oitan. Arkait bazan oitan tien. Nei bini itzatu bato, alarren da, gaintziko, Eguztiko mailuko zen, harri gehinen. Gultira zerlozia eta ontzu zue. Egin zen, alarren, egin zen ditu duzu. Nik alarren soilien ez dut ikusi, baina txaurrati bera eta mezketako mailu aldea, bertan edun da, hanbai. Atagu hartzei bat diatu nion, behar arrelarren ibiltzen, arrelarren nango zila paraje batzuk, ardik uda guztie pasoko zuenak, iei haudik eran be. Olako kontuik. Igual izango ziren olako. Gure gaskoan ba, ezpeita, hoi hartan, hablo bainen da, zaita budei eta baina, xantatzen ziren bolaz, kardeloski dure goitia, erion torritzen duzien behera. Guke txaolati behera erreka gendu, eta lehorte hondi erabasekatu izan duzan, baina gainetzen gehienen beti utu izan duzan. Da, ez gendu problema ikusi bine ardi. Goitu dut egon ziren, behar kasatxu ziren egudeate errintzia. Gure bi bakarroa etortzen izan ziren, behar duzea baina goitu era, eta gude handa berez behar. Estelez. Udia ba iroperan dioño ude. Oitan gu bezalaxe batzuk ealeak izan horien da. Beste gutxio behar duena eta... Eta arrelarren ez dakit ontxe galdutuko zu baino. Aizkorri aldeko hartzaiek eta askotan esaten duen, iturri batzutan da, harreka batzutan da urzorrik izaten dela.
eran ez dio kalte ikenduenak, mozorro batzuk bezala. Arrelarren nolako zerbait balzan. Izan tiene alarren igual. Ez que nik egi esan, ez non beinezeatu zorrik eta zeak, Ez. Beste bat, gazta nola itezen dut? Nola inbar izaten da gazta? Gazta esnea garbi bildu, aurrena. Eta geho, txaolan ingurun usina asko izate zen, eta geho propioko pasaorea gendenut, sarei parea, da usinek han ondo kolokatu. Eta geho, han pasa esnea. Eta katxari eman, templea hotza balin batzan, esnea behortu horrena, temple jarri, eta katxari eman, da hoi behar benitu nurtzen jonik, generalen. Bai, hoi abeintu horrein. Bai, hor tarte hori, koño, egunero txan justu bat baina hor, oker handi bare hor. Bai. Katxari asko maten bai hortu lehen, hartu azkarrengo, baina geho mamie zakarrago eta gazta muitzeko eta peligro gehiago. Bai. Esko txagai igual ez da. Bai, deneako. Gatxari da gauz bat, esakto bili behar dana. Kontu nebiareko. Kontu bili beharreko. Eta gero, gatxari eman esan dut, eta gero ze lan gehien behar izatezen, gazta iteko. Gazta egiteko, guk gatzik ezkinean botatzen. Gazta egin dakeo gainen, gazta dana, gatza, hartze ginen, emate ginen. Gero marraspate hotezan, zehazko, eta arekin jo-jo-goi, dena. Esnea da metzela txikitu, eta behartan txeutzi momentu baten. Da gero eskukin pixkeat zehatu, eta kutsillo batekin puskek ebaki, da ue sartu. Makinak ez gendun garaien eskuz egiten duen, da gero makina sartzeak gore gatzulek ate imertzezkio, eta aldan guzien, eta gero da jarrita esatu ateatzen. Eta zuek prentsak edo ibiltzatzen dut, prentsan bat. Bai, Gero bai. gero, aurrenetik ez, Egin hau ez noski. aurrenetik ez, baina gero bai. Azkanek urte bastante eta, Pentsai. bai. Baina ni hase nintzen garaien da, Alago eitzan. alako egitzen, bestaldea dena. Eskuz. Eta zuek gaztai kea emateko nola segurro nola itezen dut. Gazta aurrena egin behar da, sekatu. Eta sekatu zen, aidan garaien beti behiratu martzeko lizun asko balin bauke, azken arte uste mageo kentzen oso zailea. Eta puskeak sekatzea eta lizun astetzea joanen garbitu, eta aparte zean jarri. Da, geho berriz, handik hilabete terdia edo kea eman bertzaio garaien berriz garbitu. Ondo. Eta aparte jarri, bestetatik kea ematen. Gainan zen bestentzat ez da ona. Denak kea hartzea. Behotu itea eta geho gaineak kea horrek gazta berriei zehatu azide, muito azide. Eta hori ez da gumeni aparte. Eta segur erabiltzen zen kea iteko. Paoa, ezea. Hierra ez, ezea. Horrena brasa egin, euri hierra egin, eta geho ezea, buelta guzin jarri. Eta sue hartzeo pizutzeko balin bazeon, zain du. Berriz zabaldu eta ezea jarri. Gazta ondo ontzeko, han egon behar da, Zuk egin, da piston jarri, eta ez bai zu gazaren eura behotu eta sekatzen den, sue, eta gero denak, oi oso txarra.
Ke utxen euki behar. ke utxen. Eta ke utxen egoten bali ba, gaza ez da bihurtzen. Hoi behar da. Kolore hartzala baino bihurtu bare. Lehen sekatu esan duzu, gazta batek sekatzeko zenbait denbora bezala beharko luke. Ontzeako? Hilebetea, Bai. egin da hilebete bai, baina behin txinez. Bai, hilabete terdi hobea. Bai. Hilabete terdi hobea. Eta ontzen nahi dela egoaizek fuerte jo ezkeo, Txarra, Argi, txarra. eo aiziata, trumui egualitoik, kazantzako txarra bie. Argi, ondo txita, toni izan Bai, eskola. txarra. Bere besotia zantzera. lehen gatxari esan duzu, gatxarien nolakoa izatezan garai baten. Arkumean, Tribere. tripe, estamoa pasatzeako gatxarie, aparte, egotezan, behezea, da ue. Uere komenientea garbi izatea. Arkumeak esnean da, barrunen, koapilo, jartzen koskorrak eta zea, da ez ziginik, gainean zen hilea eta zigine eta balin bado, Bai, apartatu. uekendu. Una bagari apartatu. Bai. Gero mapeatzen nahi da zu. Aizkorreko hartzaileek esaten duen, gatxari hori komenigarra izaten dela, belarrik janezton, zuek hola esaten duzu baita, esnekin bakarrik. Bai. Ala behar du baina. Hoi belarra janda geho gatxari hori ez du balio. Gure biltza izatea. Hoi arkumea jaio da larren hasi baina ureen aukukun. Esne utxen da. Oita boskote honego arkomea. Bai, eta hilebete ere ona balin bama, ona balin bau, hilebete ere. Tira baino. Bai, baina geho hoi tira gaztaie, Bai. da uestu behar. Eta arkumea nola hil behar izaten da. Arkumea, guk beti sangratu lepotik. Baina ze puntutan nola... Hemen, zintzurre kontatik. Zintzurre hartu, eskuekin, da, Gaiatzen. zailetzen. Gutxin apenatu, eta azkarrena bukatu, arek egiteu. Zu hartzantzan, arrelaren hasi zinen garai hartan, mendin ikazkinek eta mandazailek eta izatea zien edo, ez autua zen? Ualde hortan ez, horrez paizen basoik. Hemen ata unaldea eta horrea bai, baina guren ez horretzan, Honek, minire gozatu zitzen. bai, amezketa aldetik, minako, zeak, hoi bai zaudutu nik. Naintze zien. Baina gainean zen horretzan ikazkinik eta baso onda aitezanik. Gualdetik. Eta ikazkinoik eta nungo jende izatezan? Naparrak izatezien, o nungo izatezan? Bai, hoi genealen garaiaitan bertako jendea, ikazkinoik, bertako jendea. Horra, amaineneko honeke, amaineneko bat iste, horra altzomendi, ezkin nahi eta horra, xantzuen askuin nago bezala. Bai, altzamendein ikazkina asko izango ezatik baso asko gen hor da. Aberea, zuek aberea ikusten duen ba, txabola gauzak emateko eta Bai. nolakoa zen zuen aberea? Zaldiko zor bat egutzen duen. Zaldiko zor bat, ona. Kargak inda, historiki. Eta hor beste hartzaiek eta hola betuta, danak zertzen zaldiko mandoke izango da zen hor. Mandoke bai, eta astoke bai. Mandoak egin aspaldi gutetan. Bai, baina Astoke. oain lehen esatana gu gaztek egin garaian astoke behituen. Soto eta alde hortan astosko. Asko. Bai, Genialen, astoa. bai. Eta mandoa nolako izaten da tratuako eta Bueno, horre klasetare. Baina mandoke bai oso onak,
oso gotzok eta onak, oso onak. Beste ez. Berez kargeroi gobena, mandoa esategu, Bai. Hala izan Bai, nahi. hala izan nahi goke. Gure hartago eta. Bai. Hala izan nahi. Eta abere bat edukiezkio, ari karga nun jartza zaio. Ea, que proba dugu, Bizkarren. bizkarre. Baina bizkarren larrun gainen o jartzen zaio tarten. Ze. Pasta bat, Hoixe. pasta bat, izateu. Baina horre de defentzia hundi dago, ni herri probatu nahiz. Oso gaztaitatik. Amezketatik lakuntzea, jutu ginen, gozea zeon, gara jaitan, da irini ginunez, errotak itxitata, bat eta beste eta, da zaldi egin, amezketako beste bat, pelosa hastu me, zerra nolatu, gu eta biok, harrekik uninoan aurreneko, geopakarrik bai. Da, 1 kiloko zaku behar zaio zaldiei, da aberei, da 1 kiloko zaku balantza, Ibineran da mendioetan. da bizkarra, 6 izurretzen zaio, aberei. Eso harek movimentu, da, bai, aldan ondona jarri da, mantak eta denak baino alade, Buiera egin da luze bide eta zen muimendu. gu naiz beste egun baten bakarrik lakuntzea, mezketatik. Behar da bat, jaue. Hala, esan ziten, Silvestrezun, han irine preparatazionak izena, lakuntzen, da, esan ziten, seitu nadeabak, ni junitzen, iluntzen, da, goizen, aurreneko urdunan loin da ateatzeko, eta seitu nadeabak parte mandazioak eta lakuntzetik alarrebit, zubi bat zeon, da, anjartzen ziren, da, guazilek eta numait, arek kontatu bazauken hangon batekin, da, hoi bihileton eta seitun dago egatea behar. Egoa dion nazeon, ala zaldi hoi karregatu eta ala basoa. Aitza hundiaten ondon, gogo pasan nuen. Ja, kendu inbehar, trastek, abereai, da, kendu eta jarri izkiot eta aberea utzi nuen. Aparte xo, da neon izako ondon, egune hasi hartzen, da geho, ala zaldi preparatu da, kristo batek ekartzen nuen baino, zaldi mineta, uneak hartzen nuen da zaldi egazteko baino, zaldiek muitu iten, haiko merik ebilitu. Nola baite arbolai lotu, zaldioi, sokagi, zehatu zen da hannean zenion. Peatu. Bai. Zapearak. Ala. Zebilerak. Da, ala, gehi askotak uto eginean, handiatzea, zehan da, Silvestre hori izan nion. Zaku hoik ez aldao bi zehatan da, bai, ekarriko izkiu zakuk eta jarriko izkiu. Da, geho, 1 kiloko zaku hoi, 50 marneko, zehan, Aldea. han bukatu ziren. Hango aldeo. Ja, Da pasua. Huede beti eta abereare beti ondo. Bi zehan zula. Ibilerak. Eta zenbait ordu behar zien, amezketatik lakuntze guten. Hoi ez dauen, nik baino gutxineko Irurdu. 3 urdu pasapai, gutxineko, hoi utzi ziuan zelare. Da, aberea 1 kilokin balmazen du, patxaran da oso zean etorri behartzen duen, da, gutxineko utzi zinen 3 urdu bai, Irurdu. Eta gutxi gora bera ze bide izango da amezketatik lakuntze guteko, Urdo, ni iztet hor pasatu baino,
Urdun bastante egin dagoza hor rekorrido egongo zen. Bai, hori jakin duzue. Bilioik. Hor amezketan neekin ibiltzen zen, arek 50 kilo bizkarra entzitula, egin zuen marka. Eta nik eman entzun, hauntza, kargai, Kargai. zaldiekin, Bai. Handik beak besteak gertzeo. behak ikartzeko. Hemen, Honez zaldi eman da astoa garitzen ure. Astoa esaten ziren. eta nik orduan goron nauken, zenbat demoan da zer, baino ez dauek orduan, zenbat demoan egin duzun, baino nahiko azkarrago ondo etorri zan, Ondo. Ondo etorri zan, Gero apustu gure markure hau zintzun besteate baino, urte paian igual preparatzen egon da. Ba, Arrego geha, gaur joko eta Ba, lau egunea bezala, junta egin ordean. Ezer- Gure aparte guazan. ba, ezerren preparazio pare, Berezkoa izan. berezkoa, Berezkoa. kuartea zan, Ni gazteagoa nintzen ue baino ue are kuartea. Orduan zuk apustuk eta zutu juzu, Ue bintzo behi. Ara. Silvestre hori esena ez zuen lakuntzakoa, Bai, haren apelliduik edo, nire hori ez dauet. baina euskaldun ezan ura. Eh? Euskaldun ezan. Bai, Ah. eta familiere errazaugen gainea, bai, beti goron dauget. Ara. Bi neskata motiba mintzat azidunarek, eta ni nintzen baino heldu oioan neska gainea. Bai, bai, zate oso gazteik, baina gorantzat, oso gazteik. Pasta esan dugu. Pasta hori nola lotu behar izate zitzaion, abereai. Hoi pasta bizkarren jarri, geho txintxe, azpiti bueltan, aztal guala eta isitxe ondokoa. Aurren, beste zintu bat behar izatzen, ondo juteko. Eta hoi pastak konvenientea, ona izatea. Ara. Eta txitxek ondo lotzea erresa zan edo gauzeko bere? Bai, txintxe ondo. Bai. Eta bueltan zehatutak, goikoa eta behekoa iskinetik sokatekin tiratu eta jarri, behai mini matetziola, da ez ondo manegatzen zen hori. Handitzan abereik egatzen. Beharko, jarri berabili. Eta pastak esan ditugu. Pastak zeinek egiten zituen? Pasta egilei bat zen, zuen ingurun. Astaiek, baina gehiago zinur. Bai, eurrek, pastan gaien jartzeko eurrek, kako esate ginen eurrek, hola pastak hartzezan, felitan eotezien pastak, aberentzat. Esan. Da, geho, kakok jartzezien, pastorren gainen. Da, hoi txintxeekin, bi batea lotzen zaizkio. Da, oso partea zezan pastoi. Gero, larrentzako parajaik onenak zitzaten die. Eguterak, edo ospelak, edo ze uste duzu? Larrea ondo tortzeko. Larra hitzek eutera gutxedik, dena mendi ondo laiotza, ospelaldea. Txinduki nola dauken gaineen bertan, bueltan ahatsalden, zera baino goizetik bintzat, laiotza. Zuek zuen garai guztin txakurra ezautu duzue? O txakurri gabeko hartzantzaik posibila da edo nola ikustu duzu? Ez guk genden bauzin txakurrek. Zagorri gabe. Txarragoa edo hobea, beti zagorrekin. Eta hola izan aldezu aintzirek garai baten izango zira otxon kontrako txakurrek eta holakoik entzun aldezu? Bai. Hoi bai, haitu bai. Baina han alarren ez eta zautunik Zagorik nukoa zan hartzaile zemertan zagorre oso ona mentzun.
da zagore libre utzio, gauenio, zehan da, goizien atea eta bihardi garbiuta, honek intzian ega berie. Eta zagorroi jotaka bintzen. Honda handi aurrea eta 8 garbiuta, arren penak. Zagor arre 8 garbitio, 8 gardik tantzaiela, honda zagorroi eta 8ak, ardi garbiuta eugi, da zagorre bereak 8 garbiuta eugi. Arre jaginez, behan zagorri egin du lan azala batxata. Claro. Ardiak gaude guztion gara egin. Gehiago, behon hori izan hartzaiarrek, Enau garritzen, Arritxo. hainbeste nahizion gauz batek, Bai. ue beak egitea baldaizu zer dan. Bez zertan, Hoi baldaizu Peligro hartan egon da. zer dan. Enau garritzen. bai, ala, hoi haiu izan honek. Da gehiago etzula honek izan hartzaiarrek, zagor gure buatu zulaga. Zuek, latxardi baino, sasiardik ez dut adezue bainoetan. Sasiardik. Ezautu bai. Egozioa besteenak, Bai. baina itxen. Ezautu bai. Itxen ez dugu izan, baino ezautu bai bestean. Eta itxuraz eta diferentzia handi edo, Bai, Bai. bai. Sasardik mendi altuako eta oitako ez da ona. Oitan ardie asentatua eta kuarteoa eta motzagoa eta dena behaue. Patxara Hoi guardi larreagon. genealen sasardie arbol asko dauntokin arkaitze toki kaskarretan Oitan ibiltzeko oitako bai, oitako beste erdi baino hobea. Gaintzen asento iztu Ez, baina naiz negun beheran belazen janazi da itxea eman da lan oitako beste askoz. Askoz hobea. Bai, da Patxaroso hoa. produzioare askoz hobea. Bai. eta betizuek ez dut adezue, beste behi txiki gorri genio biziko betizuek, balzen garai baten, aralarren. Ez, Gu aldetik ez. alarren gaina behandu arte behin, honi ezautu. Ez. Ni 10 urtein hartzai handan hau. Alarren, norroi, 10 urtein ikula. Da, han behik, ezautu behorrak eta ardik. Behi asuntu hau Behandu. oendara urte gutxitik hasia, alarren. 30 urte? Ez dara, Igual, ez? Bai, ale batzu bai, baina guain bezala ez. Guain. Ez. Hor behor bat ardie. Bai, Ardie gehiena eta Bai. behorrare bai. behorrak bai. Guain behie. Ardi hainitxo igual, behorra. Ardi hainitxo behie igual eguala hori. Seguro, seguro. Hor mitzuna, non nahi behie. Bai. Eta gatza, zuek ez dut dezue, gatza ematen, arderi, gatza. Gatza, Ez? gatza arrie, bai. Jarrita gamelaneo, milistatzeko toitako, bai, nino negara. Jarrita egutzet. Gatza arrie, bai. Bai, baina mendinez. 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 Eta gari baten zer pentsu, ematen zitzaion arderi, ozitzaion bat ematen pentsue. Asko ez, gu ume ginela, Nahi hainez. gu gazte ginen garai hartan, hartua, pixka Artoa, bai. hartua. Ni hartoa zaten onda. Artoa lehea. Ardie, Gehiena. neon ardiei, gu behin arbexo izate egin zen da, egun arbie txikituta. Ardi eta belarron duen. Ego harto pixkat. Joan zen. Eta zintzarrik, ze zintzarrik klase izatezak. Kalaskak eta Bai, genealen zintzarrik oskorra mendiako hoi da hoena, Da. Hola, zintzarrik haundiri bare, bai, hoi. laukantoiko. Hola, Horietan. garai baten bireen da ibiltzeko dunbak ibiltze ziren, Bai, baina mendiako txarra, handi joiteko behin bai, txarrak. haundi hoitakoa. Koskorrak, koskortxan. Bai, da bateo beste fuerte bai. xo, otza, Bai. zehatzeko Naharmena. naharmen xo, baina, hoi, genealen. Hone amaten zion, primaeran,
Kingilian kalotsa aragain hor amezketadio alerretik gorani goiti behira hotxan mek elorrain hortzeak ardigin. Gora, zalta jaio izen. Jaio izen eta alzote gana pasen zinen zu gaina. Alzote erotaitxo zinen zu. Hemen de galerriko bide hau kartera zeagoa da hemen de txamatik ja ezer gutxi hortik juten nintzen. Bai. Bere txierrota, da erroduti gora. Hortza, naren teuen. Eta hemengo egunotan zintzargileek balda, zintzarrik ditunek. Hemen ez goizutan. Handik gerrekian ege dunbak. Baina, eta Ilu dunbak. lekumerreine bai, bi senide zienoik, bi zintzargileek. Ba lekumerrein ziona, da bestea goizutan ziona. Da, iturgoien netik kerretan hau zintzarik, hane zintzari honak. Laukantokiok, bauzken hilau bateo. Handik gertu zintzarik. Gero balda, belarrik ardintzako kaltegarri danik belar txarren bat edo. Izen beharuta nigo handi iztet ezautzen. Guk ez da hortan nik ez mintzatzen. Han belarra ero zer da hor, nolo esatikoa. Belarra handa, gonon meot, zeular die. Si, mando belarra ero esati ben horri. Mando belarra izango. Hala izangoa. Jesus bentzazanai ahi izan donion. Bezpean egarri, tuneleko gain horta ardi urrengo egunen ateatzeo eta beha ikusitzula, ardie mando belarra jaten. Da, horren ardi umeo dutazela belarra gure jantzuna. Hoi aiguta bine honi mando belarra izangoa. Hemen alarren da gutxi zan, hoi lehorteo zean zanen, handi mendialdea eta toki zehoitan gehiago. Alarren gutxi izan zen hoi. Intzeko maioain hortan bametzan, ulan berritarra hartzei bira izan duen nik. Belarra ihan da, zablauta entzulun behar die. Eta ze itxura dauke mando belarra? Ezbait, nionek ezbaitagin, haitu bai. Baina ez da egit, igusiko, noski baino, zer danek jakinez. Ez hau zen duena ba, zer da? Eta ardik otea jaten aldo. Bai. Zemaitena bai. Gure ez du jaten baina. Oain, otea behartutakon eltzeio ardik, oso behartuta daola. Gainan zen, aikoa, lorea, zea baino... Oaingo ardik zaile, nik ustean hau bedaion. Ation bat, zuaztearengo bilantor esaten zioen, hor euktea sonda bintzana, da. Ni eskolateatea eta ardik gustatu ikien da, jonitzea hasten maten ikustea eta. Hortzi bat etzeuen ardi, Euskal urte guztion ardi ere. Eta hortzai heldu gote eta erragarra gotea jaten. Arre, kampu usen egin zion budatan ego, dentzizo. Da, ardi gotea jaten, gure ikusindunik. Otea Hortzi bat etzeuen da, peria eman zon, saltze ardi gure armatuta. Otea den aizela eta ardi egin. Hortzi ez ziti bate bagotea egin da, hunda, ikusten dala peria astelen egarri zeu saltzea. Bilantu zualtzen guai, txitxea guzen, zautzen duen igualingo. Ez, baino haitu bai. Aitu bai, bre. Haren ardi eta otea jaren zenoan ziren bai ardik. Baina ote batetik bestea kristone bentzi edo, Ote biuin izatea eta... Ba, Euskara ondi ote, hori bai. zehoi bai, hoi ardi asko bateu, errez. Baina hoi ote biunea eta zea, eta berdea, ote berdea eta luxeo, hola, zean da, hoi bai. Baina ote beltza, ze horri. Horroi. Hoi janez balin badola este bugatu ardie. Jate malin ba ondo baino, otaien ondo da, gure ariltzez bai joan bukaera, janda, gaizkin, zaondo ongo gure, eskea egin. Eta garoa berriz, ardik garoa jate aldo. Garoa, Nekez. Jate du baino, behartuta. Ba, oso zea malen Behartuta. Nekez. Osine jateu ardi egoan gara jontan. Bai. Osine bai.
lore ateatago haien. Elduin behar du usin ere, elduta geogoiti bera astean garaien, urdun. Jatakaz, zuztara, gure guain nese handik ez dauke, baina eskatu egi, bordo ondanan, altzon, nola egi garbitzen. Bai. Belara nahiko okeak, berdu baina eskatu egi horan. Nio gara jau, piskat mendiatzea, errexago. Mendine, alarren, saubioitago, zinega baten. Bueno, hau ez zela garbitu? Bai, ala santzuen, Bai. Santzuen. Eta segula entzuna dezue, abereak agine jan eta hildako kontuik edo lakoik. Haine janda, akaten git nala haitzen da. Oi, bai, probatu ez dugu egin, baina... Neitzat rogatu baino, hoi haitu izan da. Haitu bai. Haine janda, akatzen dela. Gero zuek, Naparroko hartzaiekin hartu emanik eta izan bat zen duen alarren ibilita edo ez duen... Hemen ferit eta ezaunpirea bai. Ezaunpirea. Bai, ezaunpirea hundie. Asko. Ezaunpirea hundie. Da nik laun bapa non, gaina, urte askon alkarrekin seitun du. Fideleo intzeko zan, haundimenten jotzen zan, da oso, nehetza bintzat oso gizon jatorra eta... Famoso zan. Bai, baliozun eta Biste hundikoa, baina hardikin da eosita saldu eta frantzes bat entzatea hitz ginen biok biltzen hardik eta hogarkarekin. Behi bizkorrazun gaina. Haren historie kodatu mitzuge, eharra hoie, leheneko zuri kontatu izan dizut, da, hoi tratantea zan, da, hor bedaion, gualdaman eguatez zeuken, ari kobientza Jose Larrintakoa, da, kobientza zegoen horregin da, ari igarrizon, honen laun horren gandein, Naparroti, ardik estaltzeo, bedaigoa. Ekarri eta guauzua zan, hori, ekarri eta ari hori bili udaran, beste horren arditan, da. Gero kasotu gauzan, gutxea hultzan hori, hartzaioi, ardi eztea, bodoak endunguk, harek etzio zeilo eta, ni harkumarian neguen aukera eta usurbilea beste hartzai bat eamateko, arditzuzken bati, sanzten, harkumariate guztu bat eamoan nion da, balen bauke anaiak, eamoan nula. Hala, ikusten harkumari eta gustatu nintzaten, gustatu eta esan nion, ono harkumari hau, horre guztu bide, aldago esan nion anaia eta, ez, utzita zeu pauztego eta, bate eskau zitean da, hause, eamogo zio bat. Gero bodago egun hortan hartzaile beste aldameneko juntzan, guardita gestea, da han ikusi harkumario eta ari harkumario gustatu. Esan mentzionean nahi ardik ezten haitu nahi zen gaien, harkumarioi ikusit. Da, eman galdi harkumarioi, josikoit da. Anai eskauta zeue guzurri amateko. Beno, ni bat zeuet, hola harkumari dotorea, eta nerea usurbilea eamantzala eta oin nik hartu goit. Arregetzegin gutxegoa zanik usuriko arregea bestean azanek, entzuta, bale, egin gondolo eta. Egin deu, ari eamandanik eta harkumario izan, Fidele hartzai horren arien umea, haike harkumarien ikaman harrek, hartzai honesan horren arien umea izan. Usurbilea, ardi saltzeo jarrike usurbilea harkumari eman nun zeak horrek, da. Horri izan dio, ardi ostea gotiko, ardi osten da biltzea izan hori. Da. Junta gara eta jarri, ardi behire ozea eta. Ari hori arien umeazeok. Usurbilen. Erra hori, da. Zu arien umea. Bai. Hoi nahi arien umeazeok. Ari bi urte hola zaitula, tankera manda. Nahi bedaiotik erziten, besteate Amerikara baila ostra. Arre bedaion ari euki orden berea. Hoi, bi urtea zea arren arie, arre etzin.
Nondik nuak guazamioare ari numea zeulaure. Begia. Satiozoare. Begia. Behatza. Kriston begia. Hoi, milagro. Bueno. Arkumea handik itorri zalatu, ze 2 urte zautu, harren ari numea zalaure, eta ala izan. Hoi. Joder. Ja, hain gadera motx batzuk eta gero. Zozomikoten kontuik atxuta zare, Ignacio, esatea zen. Bai, zozumiko da. Eta nola zen kontu hori? Akordatzen da zen. Ez da benik bate. Hoi dala ustet, hartzain batek, martxo pasatu, martxoan, aseran, ez bukaeran, martxoan bukaeran, ardik pasatzen ergan batetik bestea, da. Ne ardi txarren egin salto. Martxo, ne ardi haulenak errezintziok erregai salto esan bentzion. Gure esan zion gahien. Eunda erdi eskatu. Apilei. Martxoak. Easo jo, ebiei. Easo zion gahien erreka pasatzen hasia. Ardi denak gude egon emenzizkion. Ardi heldu, gure salbotu beltzula da. Arie salabartan izan garien, jota begiatea. Nausia, ari zait, emozionek egin begi behin galdu. Zozomikotek horri, aikitzen donik, Ondo. Eta Mateo Txistun kontuik esatea zan zuen ume garaietan, Mateo Txistuta. Mateo Txistu, aitzea, baino gaitzen ez nun. Hola, zeigaren berrik. Eta txindokiko Marie? Bai. Zer guatzen zaberekin? Ez errez, aitue, Marizulo, lehen esan deun hartzai horren ardik, area zuen larrea. Da Marizulo, da bakarra matek esan zen, ikusi mendik ikusi mendik eta... Marizulo garrio. Marizulo. Baina... Hain bestela zuen parajetan da hor, arrelar gainoetan, kobazulok eta asko izate ziren, edo? Ez, hartaino ez da, ez. Badi, hola, zulo batzu, baino, ez. Adarren gutxi. Bai. Eta zuek ume zinetela, bai bedaion da, bai honezketan, urbilatzaiek eta bat bezan, ude bilatzen egitzenek eta? Ni, gaztea, aio zien gude bilatu zolaz eta lanak bai galan egintzen, baina antzen udik. Atea eta... Zer? Gude bilatzen alegin. Gude nuntzion bilatu, oain bada hor, zean gabirikoa horri biltzen, eskiokoa, bai. Horri biltzen da gude bilatzen hori zean, baina urdun garea itan. Gu ezkendun jatik, haitetxean ondo pasatzen zen. Ez dena, Ude da. Ona gainean. Bai. Eta ja bukatzeko, zein zien zuen inguruko tratante haundinak edo tratanteekin? Zer, ardi osteko Bai, eta goiteko? hori da. Honetak hau behar hortan ibiltzen da. Busi. Garaia eta frantzit itortzen lehen esan deuna frantzes bat azparrengoa. Izan da, ni haren itxen, benbino egutan bai. Da, USA hon hemen. Guxamar. Bai, ia ardi geinare amantzian. Bai. Eta Fidelek eta nik hemen ardik montatzen ginen, handita hemendik. Eta gero arek ematen zidu. Da, diru bat ematen zion, eta hola moldatzen ginen. Bai. Eta azparrengo horrek izena nola zon? Guatzen azean. Beti azparren esaten ginen. Nola izena. Lasai. Zer etorriko. Gure euskaldun ezan?
Euskalduna. Bai. Frantzes euskaldun. Eta Andreare bai, eta semek eta oendik ardikin ondo zeitu kriston basarrie. Ara, handik bai, Bai. Sí. Haren semek martxo nauk, hartalde hona eta, bai. Kanaero izan. Eta geho fraintzien oik basarrie oso tokion, azparren hortantzun, oso tokionen, eta geho beste mendialdea, beste borda batekin, fraintziko estatukeo errentan amost urteko mantezien ardintzako. Behintzako, kriston ondo jarrita, makinakin datana, zea jarrita. Leku jarrita. Hane izen ginen, ondo, baina izena... Ba, lasai. Ba, hoxe zan ba, gorkoa, eskerrik asko. Hortozea, Bueno, alde hona indeuta. Zein, oso gehiago zago,